Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Urre eta Lur saio honetara gaurkoan lehenbiziko atalean sindikatuaren atala izanen dugu eta gurekin Nafarroako Ene sindikatuko idazkari nagusia den Patxiku Irisarri izanen da. Ondotik Iruritara joanen gara eta bertako Loizuko hiltegian Jokin Etxenikek kontatuko dugu pixka bat nola ari diren hiltegia kudeatzen, orain dela 2 urtetik, eta zein den bere eraien eguneroko martxa, eta azkenik saioari amaiera emateko Mikel Altzuartekin solastuko gara eta berak balorazio bat egingo digu nola dagoen ekologikoaren sektorea. Sindikatuaren atalean gaude eta gurekin Patxiku Irisarri dugu, badakizue bera Nafarroako Ene sindikatuko idazkari nagusia dugula. Eta bueno, Patxiku, hemen gaude guardasola edo aterkiaren azpian, eta bueno, gustora hartzen da euria, ja ekainean sartuak gaude eta zenbait aldaketa egiten du eguraldiak, baina pixka bat zentratuak ardi, esnea eta gazten inguruan, bueno, badakigu ja hartzaileek eta gaznagile, gazna asko dituztela dauneko ja, eta ez da egitea bakarrik, azkenean badakigu beraiek lan handi egiten dutela, kalitatezko produktuak koizten dituztela eta prezio duin bat behar du kiloko gazta edo gazna horrek, zuen horren inguruan, bain duzu hausnarketan bat, edo ikerketaren bat, ez? Bai, hortxe aritu da lantxo bat egiten, zuk erren bezala prezio duin bat beharrezkoa da. Joan den urtean esnea berez litroko prezioa pixkoatik gozen, gure ustez ez nahikoa. Eta bai, joan den astean aritu gara hor pixkat begira zenbatetan saltzen ari diren, batez ere erronkari jatorriko izendapeneko gaznak, ez? Eta, bueno, ez da egit ikerketa deitu, baina bai egin duguna da jarraipen bat, konkretuki gazna marka bat, zenbatetan saltzen den superfizie handi horietan, ez? Supermerkatutan eta horrela, ez? Orduan, ikusi dugu izugarrizko aldeak daudela, ez? Merkena zen tokian, hor 17,80 eurotan kiloa saltzen zen. Gazna berdina, marka berdina, horretan hori ozen erramar dugu, gazna berdina bertze denda batean 24,40 euro kiloa, hirugarren batean 24,80 zentimo kiloa eta laugarren batean 33 eurotan kiloa, ez? 17tik 33ra badago mundu bat. Badago mundu bat, bikoitza da. Eta orduan, guri horrek, kriston, galde moduak etortzen zaizkigu burura, ez? Ja, nola lehendabiziko konsumitzaile bezala nola den posible gazna berdina horrelako tartea handiak izatea denda batetik bestera, ez? Eta horrek, konsumitzaile bezala, ez dut erranen tonto horpegia, baina ikusita ze prezioak diren, eta marka berdina dela, enpresa berdinak egina, gazna doble erostea prezio berdinean, hori izugarria da, ez? Bai, gero ere, jakimarko da ez, gutxienez, gazna bat, kilo bat egitea, ze prezio duen, ze koste duen ez, askotan jokatzen dute horrekin ez, gauza batzuk behar dena baino merkeo jarri, engantxe moduan eta gainontzeko produktuetan, gero hor, amorrua, batu ez, amua. Hori da. Orduan hor, aipatu dut, merkeena 17,80 zentimo, ez? Gure Ene sindikatuko afiliatu batek pasatu dizkigu joan urteko eta aurreko
urteko kontuak, eta hor, berak gazna egiten du, dena gazna produzitzen du, eta berari ateitzen zaio kiloa 18 eurotan saldu bordula, berak gazna egiteko kostoa eta gero soldata duin bat izateko. Hartzen baldin badugu kopuruari, ateitzen zitzaion 18,07, baina 18 euro. Eta aipatu dugu gazna hau 17,80etan topatzen aldugula denda batean, ez? Horrek erren nahi du ez dela inondik inora elikadura katearen legea betetzen. Zeren, hemen guk sindikatu bezala guk defenditzen dugu gurea, eta da, gure prezio duina eta guk ere saltzea gazna prezio duin batean, baina gero tartekoak ere irabazi behar dute, biztan da. Azkenean elikadura katearen legeak erraten du denak irabazi behar dutela eta gero ahalik eta prezio duinena izan apaletan, ez? Orduan, guk ikusten dugu 18 eurotan saldu behar baldin badugu eta merkeago 17,80etan saltzen ari baldin bada denda batean, atzean dagoen kate guztiak ez dela betetzen hor elikadura katearen legea, ez? Eta orduan, aste honetan, ari gara hor pixkat begiratzen, ekintzaren bat edo egiten dugun honen inguruan, salaketa publiko bat eginez, horren inguruan ere horrengo egun hauetan honen berri izanen duzue, eta hori da pixkat, ez? Eta gero, hor elikadura katearen legeak ere eskaintzen digu erreminta bat, eta da hor denuntzia sartzearena, eta horreri bide ematen pentsatzen ari gara bai. Ikusiko dugu nola jarraitzen duen gaiak, eta gaia zaldatuaz, eta bukatzeko pixua bat hemen txegaude, ekaina hasieran, euritan idortea bada, baina bai nabaria dena da aldaketak, ez? Euria botatzen du likan gogor botatzen du leku askotan, eguzkiak gogor idortzen du ere, eta hemen zonaldean belarra, ez? Belar mozketa egiten ari dire, baina idortzeko arazoak, ez? Belarra luzatua eta idortzeko asmoa duena ezin, ez? Bai, hori da, denborak hori ikartzen digu, ez? Hemen orain ere Guardasolan azpilan gaude, txir ari du, dela ordi bat ikusten duen traktore bat belarri bueltameteko zerakin, eta egia da, euria ona da, eta bai, ari dira pixka bat atzeratzen belarri idortzeko zerak, batez ere ez baduzu ardirik eta ibili, orain tokatzen da moztea eta idortzea, eta gero zuk erran duzun bezala, ari duan hemenka botatzen, toki batzutan modu zakarrean, eta Nafarroa mailean, hemen belarri idortzeko ez badu aroa handirik egiten, Nafarroan, adibidez lehengoan, orain dela 3 egun, Noainen kristonak bota zituen, zebada etzanta jarri zuen, horrek ere arazoak ekartzen ditu, nahiz eta Iruña inguruan hor uzta zebadakin eta nahiko ona heldu den, horrelako trumoi zakar batek hankaz gora jartzen dizu zure etorkizuna ere bai, ez? Eta lehortiak jarraitzen du, zeren tutera eta hauetan hor ez du oraindik euririk egin, eta lehen lehor zena orain bakarrik lurra ageri da. Bai, hor biltzen dituzten zerealako zituak, nekez, ez? Bilduko dute aurten zozerrez? Bai, hori da, hor herriberan erabat galduta dago. Urila hauek, Pirineotan eta botatzen badute, botatzen badu ura, horrek honinen dio gero segurazki, hor dauden itoiz eta jesak pixkat gexio betetzen badie, ura gexio zanen da, hor ureztatzen diren lurretarako, baina bai, galduta dago, eta ematen du, Iruña herria, Gares alde hortan, guzta desientea izanen dela. Osongi, Patxiku, ikusiko dugu nola joaten den, gainako jabetea, eta poliki ez, nekazariak eta beltzainak behar duten belar hori ongi biltzen duten, kalitatezkoa eta kantitatezkoa, eta Nafarroari begira ere, Nafarrosari begira, guraldiak laguntzen duen. Eskerrik asko eta beste bat arte? Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte.
Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Honetan, Iruritan gaude, badakizue Iruritan Baztanen, hiltegi bat badagoela aspalditxotik, Loizuko hiltegia, Baztango udalak eramaten du hiltegi hau eta beti ere izaten da langileren batek kudeaketa hartzen duela urte batzuetarako, eta horietako bat dugu, Jokin Etxenik ez, alaxe da ez Jokin, gaztea zaitugu, eta pixu bat, konta iguzu hiltegi garrantzitsua aurrera eramateko noiz hartu zenuten eta pixu bat zeintzun artean eramaten duzuen? Bueno, pues hau garran duzun bezala, subastan atrazen, guk 2 urte inbartugu, hartu dugule, Matien Azkarraga eta nire artean, eta uztailean 20an inantugu 2 urte. Hartu ginuela, eta 4 urten dako dugu, eta, bueno, 2 urte oino aintzinete, pues, hemen segitiko dugu, eta gero-gerokoak. Bai, hori da. Azkenean 2 urte jaia indituzue, bueno, bide erdian, denbora gudo basatzen da, baina momentu aproposa, balorazio bat iteko, ez da egite, hiltegiko lan ez, beti esaten da lan oso gogorra dela, ordu asko, pixka bat ez da egite, uste zenuten aleno aritu zaite zuek ere hiltegiko lanetan edo? Bai, hemen gaten dugu beti langile bezala, izenta nik 11 urte, eta nire sozioak 12, baina beti langile bezala. Osea, ez dugu nausi papera edo hoi, ez dugu izen inoiz, hartu dugun arte orai. Eta bai, kanbioa bai, bate dire bete behar gehiago, eta, bueno, paperak eta gauz gehiago inbarrak, baina, bueno, pazientziekin eta boieki den hartzen da, eta, bueno, konten, bai gara eta konten. Hori da, beti esan dugu ez, eskualdean Baztanen hiltegi bat izatea altxor bada, lehen sektorearentzat, eta ezagite zuek hiltegi honetan, Loizuko hiltegi honetan, ze zerbitzu ematen duzu? Edozein hazin da hiltzera ekarri nahi duenantzat, ze eskaintzen da? Bai, bueno, hemen ematen da zerbitzu dena, bakotxak nahi duena, kliente bakotxak nahi duena. Batzu badire, hilte gaten dutena, arakinak etanak hilte gaten dugu, iten dugu repartua, eta gataute hile 2 pusketan, edo 4 pusketan nola nahi duten. Eta gero partikularrak eta lotetan salmenta zuzena dutenak eta pusketzeko salan iten dugu pusketu, enbasatu, bakotxa bere gustora, eta bueno, zerbizio ematen dugu klientia nahi duen erara edo modure. Enbasatu eta guzti nahi zen. Dena, bai. Bazioina izaten da? Hoi da, bai. Nahi bai du pusketu enbasatu gabe, enbasatu gabe, nahi du enbasatu, bakotxa bere gustora. Bai. Hiltzeko hazin da, ze hazin da, mota hiltzen Denetaik hiltzen dugu errikumetek hasi, bildotxak, ardiek, behorrak, behiak, aratziak, hauntze, denetaik. Denetaik hiltzen da, bai. Eta ikusten da, hazin da hendikan badela, hiltzen da hazin da honitz. Bai, hiltzen da, eta pixket igual bajatu da orai, pensu eta goratu zelaik, eta aratziak ez ziren inbertze gizenduta, baina ez, orai partikularrekin ere dire ongi hiltzen eta egirren orai momentuen bada, bai. Prezioa finkatzen da, ez dakit, urte hasieran finkatzen da, gauzak nola doazen horren arabera, edo itxia izaten da prezio urtea? Bueno, guk hemen dena da, udalak patzentu tarifa batzuk, eta tarifa horiek ez dugu mugitzen al. Dena udalen eskuti dire, eta tarifa urte asmentan daude patpek eta hola segitzen dute. Hori da. Orduan, alde batetik zuen ardur hori ez da, eta... Hoi da, bai, ez da. Eta kanbio zerbait imar bada igen edo jautsi dago, behar dugu eskatu udalai, ze motiboengatik eta zerengatik inbar den, eta ze aldaketa nahi duzunin, eta horiek onartzen badute, orduen iten dute aldatu eta eskatutako hain. Baina beti ere bere bihaute lehenbiz balorazio batin, ja aldatzen alden, edo ez, edo... Baina, udalan eskuti dago dena, bai. Eguna nola antolatzen duzu ezuek? Goizen goiz imaginatzen dut hil ez, ja? Bai, gu ni haitzen nahi salan, pusketzeko gelan, egoten naiz goiz guzie, aratziak eta bildotxak eta denetai pusketzen. Langileak eta nire sozio goten dire hemen, hiltzeko lekuen. Eta nola antolatu, agenda baten gaten gara beti egunerokoak apuntetuz, jendeak deitzen du, ze hazienda nahi duen hil, zenbat, dena, aratxe bat, 10 bildotxo zen nahi duen, eta pusketu inbar badu, maten digu hiltzeko egune eta pusketzeko egune. Eta data horiek altxatzen digu beretako. Eta pusketzekoa, ez egunetan duen, iten digu berai. Eta hiltzeko, gaten gara hiltzen egunero, aratxeak, aste bat, 10 egun zeman nahi duen kamaran kontu, horren arabera, maten da pusketzeko egune,
eta hiltzeko aste bat lehenago. Bai. Eta karnizeroa badakite astelehen eta ortzegunetan egiten dugu repartua, banaketa, eta orden horren araberaz, noiz behar duten aragie, gaten dire hiltzen egun bet, o bide, edo hiltzen dute horren arabera, noiz behar dute, abisetzen dakute, eta gu hiltzen dugu. Hori da, orduan martxa hartu duzue, behar da koordinazio hona ez, planen osatu eta... Atratzen da batzuten igual alrebez, baina, pixket izeteko zuzen, zer idea bat hiltzeko eta baden, deskuitek ez izeteko, ze orduen barnien inbar da, eta... Badakigu indarra handi hartzen dula gaur egunean salmenta zuzen hori, ez? Baztanen bertan adibidez bertako produktuak ekoizten duten nekazari abeltzainak, beraiei ez di ematen biziak, esan ez azkenean hazienda zaindu behar baldin mauzu, eta zer honek gero zatiketa egin, da dana, zuentzat, beraientzat zuek izatea hemen, izugarrizko favorea, ez? Bai, berendako zaila, dena etxean ezin delain, legean arabera etxean ezin duzu lehin, hortik hasite, baina bertzeize, dena bat iteko zaila. Orduen, hemengo nekazariendako hiltegi bet hemen izetia, nola baztan edo baztango jendi ere, hemen hiltegi bet izetia, hemengo produktua erosi, eta hemen berian pusketu, eta dena inbar nahi badu, ate handitze erekitzen dire eta ongi dago. Eta sobre todo hemengo inguruko nekazariendako eta laguntza handie da, hazi eta hemen berian hil eta hemen dila zuzenien salmentan atratzia. Bai, bezeroa, esan duzu, bezero edozen izaten alda, ez? Edozen, batugu baztangoa direna eta baztangoak ez direnak ere bai. Badire, kanpotik tortzen direnak ere bai, Donostiko karnitzairuak eta batugu ere bai. Eta, ez du zuzenean hemengoa izen behar. Atea denek erekituzte, nahi dutenak. Hoi bai, abisetu lehenagotik, ze animali edo ze aziendak arre baitzuen hiltzera, eta horren arabera, maten zaitzu egune, eta egune altxatu zeroz, nahi izen ez geroz, denak etortzen aldire, eta inongo problemik gabe hilta pusketu. Bai, banaketa ere beste pausu bat, ez? Zerbitzu bat ematen duzu banaketa, baina hori ere gogorra izaten da, ez, azkenean? Bai, lehenguek iten zuten igual 2 egunetan edo egunero, depende karnizeroen, gu adibidez, patu dugu 2 egunetan banaketa, iteko 2 egunetan, astelehen eta ortzegunetan, ingenuen bilera bat karnizero guziekin, eta berek berexi zuten 2 egun, eta guretako bentaja handia da, 2 egunetan inbarri izetia, segitzen dugu bertzelanetan, astelehen eta ortzegunetan, atxaldetan iten da repartua, bat ugurtako repartidore bat, eta, tortzen da, kargatzen dut, egaten dut. Orden, karnintzeruei da, nola baitere, erreisten diozu haraki karnintzerire gatia, eta berendako laguntze bat da, eta hemengo klienten dako ere bai, tranquilidadia, behin hiltegire karrite, ja atzentzen dire, badakite karnintzerire egatu ardela aziendoi, eta, berak atzentzen dire hortaz. Bai, ja, bukatzen joateko, pixka bat ezagit, 11-12 urte hauetan zuek hemen zaudetela lanean, aldatu da ezagit, azienda, ezagit, goain ikusten da gehiago, ezagit, bildotxa gehiago, ze azienda nola aldatu da hiltzeko? Bai, aldatu, hemen hiltegen haundiz funtzionatzen du partikularrekin, eta, karnintzeroketa bai, erramar da, astero hiltzen dutela numero berdintzu bet, baina, bai, lehen, igual pentsuetzeko laika ingaresti eta jendiera animetzen zen gehiago hiltzera, gizentzera aratxeak, eta igual aratxe gehiago atratzen zen. Horai ere segitzen du gizentzen, baina bada hundiz jendere ikentzen duena pasteroetan kikien. Orduen, nabari dena, igual, bai, aratzetan pixket bajatu dela, baina bildotxe eta azken temporada da, eta zerrikume eta odenak ere, temporadan hiltzen dire batzuten gehiago bertzen gutixo, baina, beti numero berdintzue. Zuentzat urte osoan zehar, baduzue piko batzuk edo... Bai, gu temporada alta erten diogune, azaruan 15etik hasi, eta maiatza, ondarra arte, kaina arte, orai arte, bildotxak eta nola badien, egoten gara nahiko betiak. Gero, bai, bildotxak hasten dila gutitzen edo akitzen edo, bai, pixket ja lasaitzen zara, aratxek eta segitzen dute, zerrikumek ere bai, baina bildotxen aldetik eta lasaitzen zara, eta orduan pixket lasaiago ibiltzen gara alderdi horta, ulde aldera, errandezagun. Oso ongi, garbi dago zuek lana gustora egiten duzuela, beharrezkoa den lan bat egiten duzuela, garrantzitsua dena eskualdearentzat, lehen sektorearentzat, eta ikusentzule gogoratu ez, bai partikularrak, nekazari eta abeltzainak, behar izan ezkero azienda hiltzera eta zatitzera ekarri, Loizuko hiltegi hemen dago, jende profesionalarekin, eta horrela jarrai dezazutela ez urtetan. Hoi da. Eskerrik asko. Zuei, mil esker, eta horrengo arte.
Mikel Altzoartekin gaude oraingoan, badakizue berak dutarimuno arraultzeak ekoizten dituela, ekologikoan beti ere, eta Mikel, bueno, ja ekainean sartuak, uda parteari begira, eguraldi nasia, eta ez dakit ekologiko aldetikan pixka bat urtea nola duie, ez dakit administrazio aldetikan estutzeari diren gehiago, salmentak ongi doazen, edo ze balorazio egiten duzu pixka bat sektorea nola dagoen? Bueno, gu gara ur bat beti mugimenduan, ez? Iturri zarreko ur berria, ez? Beti mugimenduan. Eta neguan, azkeneko elkarrezketan, beldurra genuen Iruñeko aurreskola galduko ote genituen. Bueno, erran behar dugu, haunitzaldiz pronostikoak ez direla betetzen eta hobeola. Ez, ekoalderi adjudikatu zioten, ez zagoen bertze eskaintzarik egon. Eta beraz, segitzen aldugu bertze urte batez lanean Iruñeko aurreskolekin. Eta, bueno, kasu honetan ekoaldekin ere bai, ari gara hainbat eskolekin lanean eta ematen du alde hortatik ongi, ez? Orain uda hasiko da eta, bueno, hori eskolak porretara joanen dira eta bilatu beharko dugu, bueno, uda honetan arroltze estedente hori edo izaten badugu, non kolokatu, ez? Uda guzietan izaten dugun arazo alde hortatik ongi. Eta gero zuk erran duzu bezala, administrazioakin, bertze kontu bat badago, administrazioen gehiago izaten da ekoizpenerako dauden arauak eta dauden dekretoak, eta 2021 batean hartu zen dekreto bat bioseguridadeari dagokiona, eta hori da indarrean sartuko dena 2024 urtean. Orduan, dekreto horrek diona, hitzez hitz bete behar balin bada, gu bezalako ekoizle txikiek, nire kasuan daudenak, pixka bat bertze modelo batera bidea egiten hasi ginean izan dezakegu arazoa. Izan dezakegu arazoa, zeren guk lan egiten dugu adin desberdinetako olioegekin eta ekoizpena ziurtatzeko izateko gure marka dugu eta ekoizpena izateko urte guzian, gure ditugun bezeroiek hornitu ahal izateko urte guzian, ez? Astero arraultzak eramanez. Eta dekreto hau ikusi beharko dugu administrazioak gero praktikan edo nola jarri nahi duen datorren urtean, zeren gu lehenagotik gaudenak utziko dakute lanean, baina behartzen balin badakute bazio sanitario bat egitea. Granja osoarena horrek erran nahi du 2 urtetean behin granja egon behar duela erabat olioi gabe, ez? Eta hori gure kasuan ez da ematen, ezin da bete. Hori egiten dute, integratua daudenak kooperatiba handiagotan edo talde handiagotan, ez? Orduan, bueno, hori izan daiteke betiko bioseguriadaren kontuan, ez? Hori ezingo dugu gainditu. Zori txarrez, albaitaritzak bere gain hartu zuen abeltzantza, eta albaitaritzak desagertuko du abeltzantza, ez? Frogatzen ari den bezala. Hain zuzen ere, ja hor daude elikagai sintetikoak martxan eta aberik gabe eta oliorik gabe egin daitezke arraultzak ere bai. Ez dakit, baina kontua da, gu bezalako ekoizle txikiak eta ekologikoan ari garenak eta olioak kanpoan ibiltzen direnak eta izango dugu zailtasun gehiago oliotegia handiek eta kanpora ateratzen ez dituzten olioek baino, zerengatik? Hain zuzen ere, bioseguridade neurri horiek eskatzen dutelakoz, kanpoko hegaztietatik babesteko neurriak hartu behar direla, behar bada heldu balin bada etorriko dela, badakiko etorriko dela. Eta ez dakit aiateko zaikun edo ez, heldu balin bada hegaztien gripea, ezingo ditugu olioak atera. Baina, bueno, musika horrekin dantzan ari gara aspalditik eta nahiko dantzari ona gara. Orduan ez dakit, saiatuko gara berriz ere musika horrekin dantzatzen eta ez bazaigu musika gustatzen, joanen gara dantza egitera bertzetoki batera. Garbi daguna da, ez, behin baino gehiagotan esan izan dugu, ekologiko zigillo horrek, azkenean danak zaku berean sartzen zaituztela,
baina ez dela igual, ezagitu, pilo bateko milaka oio dituen oiategi handi industrial bat ekologiko zigiloarekin, edo, bueno, zue bezala Utarimuno bezalako oiategi txiki bat, ekologikoan, bertako mendietan, bertako lurretan, hurbilin ekoizten dituenak, ez hori ere, bueno, denek txikienak ere pentsuakin lan egin behar izaten dugu, ez? Eta lehen gaien kostoa, ez balin baduzuzuk bazkatzen zure hazienda, ibili beharko zara merkatuen gora beretan. Eta merkatuen gora berak daude bolsan kotizatzen. Orduan, pentsatzazu, prezioak hien ziren ikeragarri eta baldintza batzuetan, eta ez du maten momentuz beiti joaten ari direnik, pentsua gori goratu zen eta ez da jausten, ez? Teorian, energia kostuak eta jautsi dira, energia kostuak izango balira, industriak diren arrazoiak kostuak igotzeko, baina ez baita hori bakarrik, ez dira beiti joanen. Ikusiko dugu, baldintza horiek denendako beren baldintza berak dira, nola gelditzen diren guretakora. Egia da, lehen bezala ari garela lanean, eta ez dugula jornala ateratzeko, ez dugula lehenagoko haizetasunik, ez? Ikusi behar da nola moldatu gaur egun, kostuak eta gastuak handiak direlakoz eta nahiko justuan ari garelakoz lanean. Teorian insumok edo lehen gaien prezioak jautsi beharko lukete internazionalki eran nahi dugu, pasatzen dena da Espainia mailan idorteak ekarriko duela uzta eskasa eta nazioartetik importatu beharko dela eta importatzaileen enpresa handiei baliatuko dutela egoera prezioak ez jausteko biztan da. Orduan, pentsatzen da, berze urte batez ero gasto handiekin lan egingo dugula eta hor ekologikoan ere Konsejo Arautzaileak horra ari dira, ikusi behar dugu orain azkeneko Nafarroko konposizioa, Konsejo Arautzailearen konposizioa ez duela bereziki nekazari txikien modeloari begiratzen, baizik eta esportazioari begira eta elikagaien mundu horrek duen dinamikari begira lan egin nahi duela ematen du. Orduan, Nekazal Kontseilu Ekologikotik ere ez gara alde hortatik sobera babestuak izanen. Eta badago errealitate hori da ekoizpen ekologikoa industrializatu egin direla dagoeneko eta interes ekonomiko handia daudela merkatu guzia berenganatzeko, ez? Orduan, dinamika bera pasatzen da. Orduan, horrekin ikusi dezakegu ekologikoaren zigilua eta kalitatezko zigilua horiek ere ez direla aski bermatzeko nekazari txipien realitatea. Ongi, Mikel, ikusten dugu ez, zuek azkenean borrokan jarraitzen duzue, borrokan bizi zarete. Dantzan erran dute. Baina, dantzarekin batera borroka hor dago, zuen eguneroko lanean, mamu bat ikusten duzu hor atzetik, zorionez ez da iristen, eta hor gari geratu da ez urruti, eta uz dezazutela zuei ez, zuen lan ongi egiten, kalitateko produktuak ekoizten, eta konsumitzaileen hobe beharrez izango bida. Eskerrik asko. Hala bedi, mil esker. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.